ze sentitzen zuen jendeak 1976ko ustailaren 17an, ezta, Donostin adibidez, ez? Gerra bezperan, ez? Martutene, Ramon Saizar Vitoriaren azken novela da elkarrizketaren gai nagusia. Ariari tiraka ordea, beste hainbat gairi buruz dauzkan iritziak azaldu dizkigu idazleak. Beti eraman dut geizki neurri batean idaztearena, ze badakin nire inguru profesionalean askotan ez didala lagundu persona serio bezala ikusten, ez? Nobelak idaztea gero eta hobeto edo kontsideratua dago sozialki nobelagile batzuk, profesio guztietan bezala, ba, famatuak, ospetsuak eta batez ere dirudunak egin dira neurrian. Naturalago egiten zait, zenbait arazoi buruz, galderak egitea, norberen buruari galderak egitea irian, baserrian baino, salvazioa Bilbon dagoela, ez da? Eta edo Bilbon salbatzegea edo ez gea salbatzen. Baina alda literatura egiatia, ez? Euskal Herriko indarkeria bera genero bihurtu dan neurrian ez dala egiatia, ez? Izan ere arazoa konplejoa dira eta momentu honetan batzuk nahiko luketen baino konplejoagoak. Irabazlearen eta galtzailearen aldetik eginiko kontaketa, biktimaren eta biktimarioaren aldetik egindako alderdi hortatik nik eskertuko nuke, bai, biktimarioak ere, orain esaten da bezala, gehiago idaztea, ez da? Eta irudimena dut, zerbaiten bezperan gaudela eta ez gara enteratzen, ez?